FM. Egunon, eguerdion, arratsaldeon edo gabon entzule, ederkia ditu duzu bai, sintonian Berria FM, Berriaren podcast feminista, ari zara aditzen, zehazki, denboraldi honetako 3. saioa dugu hau. Eta barkatuko didazue, esanen dut bai, espero dute zu, aditzen ari zaren hori ongi egotea, ane barkatu, zaituta gortu, ane eslaba zure ongi egotea, espero dut, eta ala desio ongi. Bai, ongi eta gaurko saiorako gogoz, egia esan, kontu mamitsuak ditugulako. Bai, horixe esan behar nuen. Ze kontua da, barkamen eskean edo ari nintzen, gaur batere itzulingururik gabe hasiko dugulako saioa, benetan ditugulako sekulako gaiak mardulak esperoan, eta pentsatzen dut, beti ezin dela hasi goxo, ongi etorriak emaki ematen, batzutan zuzenean jo behar dugu mamira. Bai, batzuetan hobeda zuzen murgildu korapio hoietan, eta, hori esan da, beti gertatzen zaigu entzule, edo, askotan gertatzen zaigu, Berria FM nahi diegu benetan erreparatu askotariko gaiei, sinetxita gaudelako guztiari begiradakiokela begirada feminista batekin, izan aisialdiari, izan kirolari, izan kulturari, izan eguneroko gauza inkontzienteenei. Baina, ze esanen dizuegu, ez dugu lortzen. Ez dugu lortzen saio bat grabatu ahal izatea aipatu behar gabe indarkeria. Biolentziaren adierazpidea zer nahi izanik ere. Zehaztapen egin dizut, zehaztuko dizut, ze ez esan, igual ez dugula lortzen, igual esan ez digutela uzten. Beti da horrela. Bai, horrela esan beharko dugu bai, ez digute uzten. Eta begira, kasu honetan, zoritxarrez, beste askotan gertatzen den bezala, errealitateak behartu gaitu begirada Madrilera zuzentzera. Sentitzen dugu, baina alaxe da. Baina, inork dudarik bazuen, argituko dugu kasuri gehienetan, eta batez ere egiturazko arazo ez ari bagara, ez dela existitzen oasirik, eta burbuiarik ere ez dagoela. Eta hau ere argituko dugu zergatik diogun hau, berriz diot, baldin eta inork dudarik bazuen, noski, eta noski gaur Inigo Errejonez arituko gara, Espainiako diputatuen kongresuan, sumaralderdiko bozera maileaz esan behar nuen, baina dagoeneko bozera maile oiaz. Hori da. Eta gehitu genezake, azken asteetan guztien agotan, baita gurean ere haren izena egon dela, baina espero dugula haren izenetik harago, honek balioko duela, honen guztiaren atzean dauden egiturazko arazo larriei buruz hitz egiteko. Edonola ere laburpen bat, eta zenbait hausnarketa eginen ditugu, eta Madriletik Euskal Herrira ere eginen dugu salto, guk ere badugulako zer aztertu hemen. Saiatu naiz puntuz-puntuko bat egiten, esplikatzeko hauzia labur, naiz eta badakidan edo uste dudan behintzat entzule askok dagoeneko baduzuela informazioa hauzi honi buruzkoa. Dena dela horixe, puntuz-puntuko bat egiten saiatu eta ze zaila izan den ordena kronologikoa ematea, sorpresa, iruditzen zait, eta ez da soilik nire impresioa, gauzak ez direla oso argi, edo ez direla jakinenean argiteratu, hori aurreratuko dugu. Baina hau garbi dago, edo behintzat aurrekari batzuk kontutan hartu gabe, hemendik aurrerakoak baditugu. Urriaren 21 Cristina Fallaras idazle eta kazetari feministak argitalpen bat egin zuen Instagramen, eta horrekin lehertu zen auzia, esan dezagun. Izan ere, sexu indarkeriaren biktima izan diren dozenaka emakumeren testigantzak jasotzen ari da aspaldi honetan Fallaras, batik bat sare sozialen bitartez egiten du bilketa hori, eta plazaratzen ditu testigantza horiek apurka. Beti ere, hori bai, anonimotasuna bermatuta, bai biktimarena, eta baita, egia esan da, erasotzailearena ere. Baina, argitaratu zuen Fallarasek emakume baten testigantza, eta plazaratutako mezuan ez da ageri izena bizenik, inongorik, baina jendeak aixe erdiatzi zuen ura identifikatzea. Alegia, ikustea, Inigo Errejoni buruzkoa zela testigantza salaketa hori. Eta, goipatuta, nik nahi nitzun hemen galdetu, ia zuk zure ingurukoekin ontaz hitz egin duzunean, badakidalako egin duzula, ez da, honi buruz hitz egingo zenuen, ez dute duzun aditu, justo honi buruzkorik, alegia, harritu da inor ikusita emakume horiek bide hau, alegia Fallarasen sare sozialen bide hau hartu dutela alakoak salatzeko, ez dakit, alakorik? Ez dut uste harrituko zirenik, badakigulako zezaia den violentzia pairatu duen norbaitentzat beste kanal batzuen bitartez salaketa bat jartzea eta ondoren datorren prozesu osoa bizitzea.
eta zentzu horretan itxade sozialak eta Fallaresena bezalako plazak espazio seguruagoak izan daitezke, beraz, harridura gutxi, nik uste. Jo, eske nik ez dut horrela bizi izan, ze egia esan da inguruan, ez dut esango ze distentziatako jendearekin, hurbileko urrunagokoak diren horiekin, baina hitz egin dudanean honi buruz, baten bat bai harritu dela. Zakit galdera retorikoak dira, baina eta zergatik nahiago izan dute bidea hau hartu, ez? Eta zergatik hau eta beste. Bai, eta baten batek auzitan ere jarri du emakume horien salaketa, eta igual gezurrezkoak dira, badakigu. Halakoetan beti dago mamu bat, ia hau egia ote den zalantzan jarriko duena. Baina benetan, baten batek esan du, eta benetan eta zertarako bidea hau erabili ezpada azken finean inongo ondorio, judizialik edo. Harridura bai sumatu dala, Behitu zertarako, behintzat, izenak oraindik ez zeudenean, jada dimisioa eman zuen, beraz, zerbaiterako balioko du edo balio izan du. Bai, eta gero harakatuko dugu gehiago horretan, ze jaso ditugu, ez da, beste datu edo osnarketa batzuk honi buruzkoak, besterik gabe, nahi nizun galdetu horri buruz. Baina, ala moduzko puntuz-puntuko honekin segitzearen, labur beste hau ere esanen dugu. Emakume horren salaketaren ondotik, ailegatu ziren gehiago. Itxuraz, Inigo Errejonekin zerikusia zutenak. Eta sare sozialetan ez ezik, emakume batek, aktore ezaguna denak, epaitegietara ere jo zuen salaketa bat jartzeko. Total, lehenbiziko salaketa hori argitaratu eta 2 egunera edo politikariak Inigo Errejonek dimisioa eman zuen, gutun baten bitartez, eta gero bai, salaketa gehiago ere izan dira, tartean Espainiako telebista aurkezle batena. Baina, lehenbizikoaren lehertu eta dimisioa eman zuen Errejonek. Bai, eta dimisio gutuna aipatuta, komunikatu horretan zioen arazoa subjektibotasun toksikoa dela, gizonen kasuan patriarkatuak biderkatu egiten duena, eta gaineratzen zuen bera pertsonaiaren eta pertsonaren arteko kontraesanaren mugara iritsia zela. Esaldi hori ulertzeko bakarrik eta gero pentsatzeko nola den posible hori jartzea alako gutun batean, personaiaren asuntua sartzea. Olakoak bota zituen eta, laburbilduz, mezu huts samarra, zeinan ez zuen aitortzen egindakoa, eta bere erantzukizuna gainetik kentzeko helburua zuena. Gehituko dut, iruditzen zaitan ezakitzuko gogoan izango duzun, baina uste dut, eta artean egiten ziola aipamena bere burua zaintzeari ere. Bai, hori da. Bere burua zaintzeko, terapiara aipatzen zuen, baina esaldi bat zegoen nire burua zaintzeko, hemendik, paradoxikoa ere bada, zaintza aipatzea, noiz eta, jakina denean, indarkeria sexualarekin, indarkeria matxistarekin loturiko testigantza batzuen arira, zoazela etxera. Hori da, eta horrez gain, nik nabarmendu nahiko nuke, haren izena baieztuatu aurretik zabaldu zuela komunikatua Errejonek, esan dugun bezala, eta horrek ere pentsarazten aldigu zein izan daitekeen kontuaren dimentsioa, emateko dimisioa hain azkar. Bai, eta, egia esan da, ordutik aurrera, gertatutakoak garbi eta zehaztasunez zerrendatzea zaila da, esan dugu, nahiko lauso dago, zergatik uste delako, alderdikideek esan behar da, baina alderdikideek eta behintzat bere giroaren bueltako, jendeak, nahiko txok, bazutela Errejonen kontrako salaketen berri. Eta, zantzu franko daude, hori frogatuko luketenak, baina, hipotetikoan utzirik ere, hori ala balitz edo bakizatuko balitz, zer pentsa ez da, badugu, horren arira. Bai, kontua da batera edo bestera, honek guztiak agerian uzten duela batzuek zelan egiten duten violentzia kasuak estaltzeko, edo nola ez den lehentasuna erasotzaileak gaitzestea, salatzea eta biktimei dagokien babesa ematea, ezta. Eta behitu honekin lotuta, Errejon sostengatu zuen isiltasun kolektiboaren gaiarekin lotuta, Zuriñe Rodríguez kazetariari egunotan irakurri eta entzun diogun hausnarketa bat ekarri nahiko nuke gogora. Ze Zuriñek zioen Errejonen zigorgabetasun hori posible izateko 2 isiltasun mota egon direla. Batetik egiten zuena bazekienaren isiltasuna dago, gertatzen zena jakinarren ezertxo ere egin ez zuena. Berea edo ze isiltasuna? Bere inguruarena, hori ezagutuaren ezer egiten ez zuenaren isiltasuna, hau da, horiek lirateke beste alde batera begiratu eta ari alako babesa eman diotenak, eta hori litzateke isiltasun patriarkalaren ituna, Zuriñek zioen bezala, politikaren maila gorenetan gertatzen dena, eta gero beste isiltasun bat legoke,
haren biktimen lekukotasunak eskuratu dituzten, baina biktimak zaintzeagatik hitz egin ez dutenena. Tartean adibidez, zurin egon liteke. Hor, ez zegoen biktimak arriskoan jarri gabe hitz egin ahal izateko baldintza egokirik, eta horixe, zurinek zioen bi isiltasun mota horiek ahalbidetu dutela hau orain arte ez lehertu izana. Kontua da bai ez, bigarren isiltasun hori ze diferentea den lehenbizikoarekin alderatuta, ez da? Batak du, izateko motibo edo, erasotzailea babestea, estaltzea indarkeria bat, eta besteak babestea biktima bat, jakinik zer datorkion normalean bere bersioa edo bere bizipena azaltzen duen biktimari. Helburuak guztiz ezberdinak dira. Eta, edozein kasutan, pentsatzekoa da Errejonek militatu duen alderdietan bazekitala zerbait, eta, hoietan halako egoeren aurrean erantzuteko protokolorik ere baote den, dudak piztu dira, noski, edo behintzat protokoloak betetzen ote diren, edo bete nahi diren, bestela esan da. Bai, eta ederki dakizunez, hori dugu gaur behintzat orain tarte honetan hitz gakoetako bat protokoloa, eta pluralean esanen dugu protokoloak, ze justo protokoloei begiratzea izan daiteke aitzakia bat, soilik Madrilez begiratzeko, ez mugatzeko Madrilera, izan daiteke bide bat. Bai, besteak beste lehertu berri den eskamila hau Madrilen izan delako, baina izan zitekeelako hemen ere, ez ezagun naztu. Izan ziteken eta izan daiteke, nork daki, zerbait beharko badugu ongi kasi, igual hori zingarela, ezagit fiatu esan behar nuen, ez da labur esan da, baina ez dut esan nahi, ez dut aurre ikusiko, baina enin duke harrituko hemen ere zerbait lehertuko balitz, esan da. Eta ez da usarkeria hori esatea, lehertu liteke. Ez. Baina hemen protokoloak aipatu ditugu, eta kontua da Gurutze Izagirre eta Eki Erremundegi berriako kazetariek eginiko erronda bati esker, orain badugula jakitea gure herrialdetako alderdi politiko nagusiak zein zoruren gainean dabiltzan, haiei dagokionez, alegia indarkeria matxista prebenitzeko eta aztertzeko zen neurri dauden zehaztuta, baldin eta halakorik baldin badute, noski. Bai, eta dena dela, dauzkaten protokoloak betetzen ote dituzten igual hori beste gauza bat da, ez? Ikusitakoak ikusita, esaten ari garen bezala. Bai, arau bat edo protokolo bat edo zerbait egoteak ez du bermatzen gero hori errespetatzea edo aplikatzea, baina, behintzat, pentsatu nahi dut, jasota egoteak esan nahiko duela zerbait, edo zehazten duela joko zelai bat, zola bat, ez dakit, ala espero. Bai, hori da. Baina dudak dena dela, nahi nuke hemen errepasatu gainetik bada ere, ze protokolo duten alderdiek eta inork nahiko badu informazioa xeago jaso, ez baitugu hemen erreportaje guztia irakurtzerik, erreportajeak izen hause du. Alderdiak protokolo seguruen peskizan. Eta esan bezala, Izagirre eta Erremundegirena, apuntatua dugu. Hori esan da, ez esanen dugu Euskal Herriko alderdi nagusiek duten edo izan beharko luketen protokolo horien inguruan. Esanen dugu adibidez, Espainiako estatuko alderdien legeak jasotzen duela berez, propio, alderdiek beren beregi alderdiko politiko guztiek izan behar dutela berdintasun plan bat derrigor, ezta? Horrek beraz behartuko lituzke halako protokoloren badizatera, gure kasuan, Euskal Herriko alderdiak. Ipar Euskal Herrian ez da ode legez behartuta, halakorik izatera, baina esanen dugu honekin batera, esan da ere Espainiak behartu egiten duela horretara, Hego Euskal Herriko alderdi guztiek ez dutela halakorik. Ez dutela. Ez da halakorik, diferentea baita propio izatea protokolo bat halakoak kudeatzeko, edo berdintasun plan bat izatea. Akaso badute berdintasun planen bat, baina ez eta propio. Eta horrekin aski da, legearen arabera. Ez dakit, ez dute betetzen, ez dute betetzen berez jasoa dagoena, ze jasotzen da legean bai, propio behar dutela aparteko bat. Ze Hego Euskal Herriko alderdi nagusiei begiratuta, EH Bilduk badu protokolo bat, eta PSek eta PSNek, alegia sozialistek, bai Nafarroan eta bai Euskal Autonomia Erkidegoan badute hori. 20 horritan jasota, jarraibideekin. Ez dugu astirik eta ez dakit orain tokia den xe esateko, baina aipatuko dugu adibidez, jakiteko protokolo horrek zer jasotzen duen. EH Bilduren protokoloari dagokionez, jasotzen dute prebentzioa, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea, ezta? Eta hemen importantea da akaso ñabardura bat, diotenez, Oiana Etxebarrieta mintzatu da adibidez kazetariekin, ez dute eskatzen protokolo abian jartzeko salaketa judizial bat izatea.
hori bada gai bat. Baina bardura garrantzitsua. Bada gai bat, eta, protokolo honetan beste kontu bat esanen dugu, eraso motak lau ataletan banatzen dituzte. Adibidez, lehenbizikoan leudeke ahozko erasoak, gutxiespenak, hitza neurri gabe hartzea, ez errespetatzea bestearen iritzia, adierazpen matxistak. Bigarrenean leudeke autoestimua edo burusasuna edo osasuna oro har muga dezaketen jokaerak. Hirugarrenean leudeke adibidez segurtasuna eta askatasuna arriskuan jartzen dutenak. Eta laugarrenean goi mailako indarkeria matxista eraso larriak leudeke. Eta diote protokoloan jasoa dago, laugarren kasuko erasoren bat gertatuko balitz, orduan salatua izan denak utzi beharko lukela. Ardura oro alderdian eta militantzia etengo litzaiokela. Hori dago jasota. Eta, beste zera bate jasotzearren, hemen dago jasoa, 3 hilabeteko epean prozesuak istea proposatzen du EH Bilduk, protokoloa bien jarriz gero gehienez ere 3 hilabete eta zergatik, nik hori egia esan da enuen pentsatua, baina diotenez, hau egiten dute, bidea edo prozesua bien jartzen denetik, denbora pasa ala, erasotzailearekiko impunitatearen ustea zabal litekeelako. Zalantzak sortzeko aukera gehiago dagoelako denborak aurrera egin ala, horregatik. Eta beraz, 3 hilabete. Bai, 3 hilabete, uste dut, jatzen du hemen, gehiago irautea komeniko balitz eginen luketela, baina printzipioz 3 hilabeteko epea dute. Beste adibide bat, esan dugu, alderdi sozialistena, bai? Hemen jartzen dut haiek helburu dutela salatzailea babestea, salaketa jaso duenaren kontrako beharrezko neurriak hartzea ere, hori ere jasotzen dute. Egiten dute hemen ere askotariko erasoen bilketa bat, zer den eraso bat, ahozko erasoak, ez ahozkoak, fisikoak, adibidez, baimenik gabeko besarkadak ere, jasota daude hemen, protokolo honetan, eta alaxe. Eta esaten dute, kasuan kasu hartuko lituzketela markatu neurriak. Beste konture bat aipatzeko, esango dugu, eskezin ez hemen luzatu bestela protokoloak pentsa hogeina horri alde ez da, baina behitu EH Bilduk esan du tokatu zaiela kudeatzea, alderdi barreneko erasorik, sozialistei dirudinez, ez zaie tokatu edo zute horren berririk hori azaltzen du. Eta beste adibideren bat, ematearren. EAJak ez du beren beregi alako protokolorik, baina alderdiaren estatutuetan du jasota kautelaz, jartzen du, hitzez hitz. Kautelazko etete automatikoa izango da, baldin eta alderdikide bat genero indarkeriako edo sexu askatasunaren aurkako delitu batengatik ikertua baldin bada. Hori dute jasota. Ez da gehiago zehazten, baina jasotzen. Hemen kontua da, eta niri atentzioa eman didana esaten dute, premiazkoa dela dokumentu ofizialen bidez egiaztatua izatea, salaketa. Eta zergatik, Mireia Zarate, EAJaren berdintasun arloko arduradunaren esanetan, hau da, arrazoia, komatxoak irekita. Izan ere, EAJ ez delako eta ezin delako epaile bihurtu. Aitzitik, gai horretan eskumena duten erakundeek, ala nola poliziek, fiskalek eta epaileek hartzen dituzten erabakien arabera gidatu eta jardun behar du. Hori dago jasota, dena dela aitortzen dute, badagoela beste kanal bat, erasoen berri emateko, eta ala badagokio, alegia, pentsatzen dut salbuspenen bat ere eginen luketela, abiatuko lukete prozesuren bat. Hau guztia, esateko besteak beste UPNek kode etikoan baizik ez duela jasota alakorik, eta hor kode etikoan den barnean, Sumarrek ere webgunean ez dut propio indarkeria matxistari buruzko protokolorik, naiz eta aitortzen duen, indarkeria matxista egotzitako ahozko epaiketa izan ez gero dimisio eman beharko lukeen persona horrek, eta Podemosek ere ez du propio alako protokolorik, baina badute feminismoari buruzko dokumentu bat. Onaino. Ados, onaino datuak. Mi esker usue informazio honengatik oso baliagarria eta oso interesgarria iruditzen zait, orokorrean eta bereziki momentu honetan eta gai hauek denonaotan dauden momentu honetan, eta gero norberak atera ditzala ondorioak, ez? Tira, berriz gogoratuko dugu nondik atera duzun informazioa, hau ez da, alderdiak protokolo seguruen peskizan izaneko erreportajetik. Eta aurrera jarraitzeko, Sumar aipatu berri duzu,
Eta batez ere, aritu zara esplikatzen ze alderdien kasuan jotzen zuten beharrezkotzat salaketa judizial bat izatea eta zeinetan ez. Eta besterik gabe nik bain nahiko nituzkela nabarmendu Yolanda Díazen hitz batzuk gauza askorengatik. Batetik bera delako Sumar alderdiko burua, hori ez ezik bera delako Espainiako gobernuko presidente ordea, eta gainera berak feministatzat duelako bere burua. Ze Errejonen kasuaren arira egin duen horretan edo egin ez duen horretan sartu gabe ere, zer esana eman dute salatu beharrari buruz Yolanda Díazek esandakoak. Uste dut baditugula hitzak hor nonbait, ez, Oli? De verdad que esta no es mi competencia, no voy a valorar este hecho. Lo que sí le digo a las mujeres es que denuncien. Porque les vuelvo a decir, para que operen los protocolos hay que denunciar. Hemen Yolanda Díazen hitzak, hain justu ere nabarmentzen ezinbestekoa dela salatzea, ezta? Baldintza nagusia edo hori dela, salatzea. Nik gainera, tonoa ere aipatu nahiko nuke, esan nahi dute, botatzen du beste aukerarik ezpalego bezala ziurtasun osoz, ezta? Eta kasi, lezioak ematen, nik hori aipatu behar nuen, eta gainera, negia esan da, askoren ahotan aritu dira seguraski alako hitzak, baina besteak beste alakorik esan du Ana Redondo Espainiako gobernuko berdintasun ministroak ere. Beraz, Yolanda Díaz aipatu dugu, Sumarrekoa delako, gobernuko presidente ordea Espainian, baina berdintasun ministroak ere hori esan du. Tira. Dozen kasutan asko izan dira Yolanda Díazi erantzun diotenak, eta kasu konkretu honetan gehiago sakondu gabe, beste behin aldarrikatu dezakegula, baldintza inoiz ezin izan dela salak eta jartzea, jakinik zeinen zaila den. Berria FM ere hainbat saiotan atera dugu hau izpidera, eta noski, ukatu gabe salaketek askotan duten balioa, baina ez da zertan. Eta gainera lehen ere aipatu dugu pixka batean, baina Inigo Errejonen kasuan, haren kontrako salaketak plazaratu zituzten lehenbizikoek Cristina Fallaras kazetariaren bitartez egin zuten salaketa, sare sozialetan. Eta Cristina Fallaras bera aditu dugu zehazten ez direla salaketak bere horretan testigantzak, baizik. Egia da, lehenago nik ere salaketa esan dut behin eta berriz, baina zehaztua du bai Cristina Fallarasek testigantzak direla, eta niri iruditzen zait egia esan da zehaztapen hori egin duela Cristina Fallarasek, besteak beste, jende asko ari zaiolako berari aurpegiratzen, ez dela salaketak egiteko tokia, sare sozialena, ez dakitzer, bakitzer, nik uste, ez dakit aurrez egina zuen zehaztapena, baina nenduk harrituko hori egin beharra, ikusita zenbat jende kritikatu dion tokia egin izana testigantza hori isaretan. Bai. Eta gainera sinalamenduak ez dira bakarrik izan Cristina Fallarasen kontra. Aipatuko dugu, haren kontra esandakoak ez ezik, modu anonimoan testigantzak eman dituzten horien kontra ere aritu dela jendea mintzatzen, eta ni enau harritu, ez da izan sorpresa bat, baina espero bezala askok, biktima horiek babesa adierazi ez, eraso egin diote kasi, aiei ere. Bai, eta gero etorriko dira batzuk esatera salatu egin behar dela, ez? Esan dugun bezala, izena bizenez, eta abar, baina eske nola eskatuko diegu hitz egiteko eta salatzeko gizarteaz denean gai haiek zaintzeko, erreparazio bat eskaintzeko, eta jasotzen duten lehenengo gauza epaiketa eta seinalamendua denean beste behin ikusi dugun bezala. Eta gainera, nik nabarmenduko nuke, salaketa judizialki, salatzea epaitegi batean, ez dela egin behar bat eskubide bat baizik, ez duzula zertan egin, eta biktima ez zaituela bihurtzen salaketak, baizik eta, zerbaiten, ekintza horren biktima izate hutsak, nik uste lapurtuko, ezagun kalean barna nabilela lapurtu egiten baldin badiate kartera, ni ba naiz dagoeneko salatu aurretik ere lapurreta baten biktima. Beraz honekin berdin, eta ez da din izan hori baldintza, esandako ez aparte, baina hori ere nik uste aintzat hartu beharrekoa dela. Bai, eta zentzu horretan gauza guztiak ez direla delituak, baina horrek ez du kentzen salagarriak izan daitezkela, justizia ez den beste bide batzuetatik. Eta bitu xue, ontaz ari garela, igual da momentua ona ekartzeko Fallarasek berak berriarekin hitz egindakoak, ez? Ze Isabel Jaurena kazetariak elkarrezketa egin dio eta titular hau eman digu. Isiltasuna hausteagatik zigortzen gaituztela, esan du. Eskain beste gauza daude gai honi buruz hitz egiteko,
orain badugu elkarrezketa hau beste inbestetera genitzake gai honek askorako, emanen nuke, estrapolatzeko ere bai. Askorako, baina bintzat aipatu dezagun hau, ze justo saio hau publikatzen dugun egunean aterala elkarrezketa, eta titularreko aipu hori pixkat zabalago apuntatu dut, ze justu orain aipatzen ari ginen horretaz ari da Fallaras, begira, honakoa esaten du. Testigantza modu anonimoan ematen badugu erasotzailea seinalatu gabe demokraziarendako txarra dela erranen dute. Itzerdika erraten dugula. Ordea, epaitegietan salaketa jarriz gero emagalduak garela eta eskerrak jakin dela norden salaketa jarri duena. Isiltasuna hausteagatik zigortzen gaituzte. Eta eskerrak, isiltasuna hausteko gune seguruak badiren, eta ari diren sortu diren, Cristina Fallarasen kasuan, berak elkarrezketan propio, han esplikatu dio Isabel Jaurenari, bera memoria kolektiboa osatzeko ari dela, batez ere, testigantzak jasotzen, beren beregi izan gabe ere, testigantza horiek auzitegietara ailegatzeko intentzioa, naiz eta hori ere baden aukera bat. Sinetxita dago testigantzen eta memoria horren eraginkortasunean bestela ere. Eta beitu ez, entzun, ze hause ere esan dio hitzez berriari. Esa memoria colectiva genera, primero, mecanismos de identificación en otras mujeres. Segundo, memoria kolektibo horrek batetik identifikazio mekanismoak sortzen ditu emakumeen artean. Eta bertzetik, bakardaderekin, erruarekin eta lotxarekin hausten du. Zan ere, ez da kasualitatea arlo unitzi buruzko dokumentazio eta testigantzak egotea, baina indarkeria sexualari buruzkoak ez. Hau da, sexu indarkeria isiltasunaz blindatuta dago. Ez zaienean komeni horri buruz olastatzea lotxa edo errua erabili dute, baina orain ez dakite zer egin, eta kriminalizatzen ari dira. Horregatik, testigantzak biltzea lan baliagarria da ez bakarrik emakumeendako, baizik eta zentzu historiko eta akademikoan ere bai. es un trabajo muy útil, no solo para las mujeres, es muy útil en términos históricos, en términos académicos. Nire atentzio ematen dit, edo oso interesgarria esaldi hori, orain ez dakite zer egin, ez da? Zanik dut, nik uste jende asko oso lasai egon dela eta dagoela isiltasuna mantendu den bitartean, baina utzi eta erantzun bezala kriminalizatzea besterik ez dute. Ez dakitelako nola erantzun, eztanda egin duen honi, ez da? Baiz, hemen garrantzitsua da, ez? Jada ez dela norbanako batzuen errelatoa, narratiba kolektibo bat sortzen ari dela, eta, ez da gauza bera, ez? Ez da ez. Eta, en fin, azken hausnarketatxo bat, ez dugulako gehiago luzatzerik, ez da noski nik ateratako ondorio bat, esango dudan hau, baina tira, beste nonbait ere aipatu nuen, Errejonena lehertu eta segituan, Instagramen ikusi nuen Jone Bengoa ilustratzailearen bineta bat, eta horretan zera zioen, ona, baina boteredun gizona. Ez da, eta esaldi bat baizik ez da, baina balio dezala nabarmentzeko gizonak gero eta boterea handiagoa izan, berdin zaitarloa, litekeena dela botere harremanak eraikitzeko aukera handiagoa izatea. Alegia hemen, inorrez da libratzen, baina nola balio duen botereak ez da halako harremanak eraikitzeko, eta akaso hor beharko dugu bereziki erne egon indarkeria matxistaz ari bagara. Eta horri buruzkorik ere esan dio Fallarasek berriari, ez da? Bai, esan dio horri buruzkorik ere, izan ere Errejonen izena da gehien ozendu dena asteotan, baina Fallarasek esana du beste politikari batzuk seinalatzen dituzten testigantza gehiago ere jaso dituela honezkero, eta politikaz kanpoko beste batzuenak ere jaso dituela. Edo nola ere, askok dute komunean horixe, botere harremanak baliatzen dituztela, kasu horietan indarkeria egiteko, eta zehatz-mehatz hau nabarmendu du Fallarasek elkarrezketan. Ohikoa da gizon boteredunek botere hori erabiltzea sexu erasoak egiteko. Hortaz, hierarkia gisa funtzionatzen duten enpresetan protokoloak jarri behar dituzte biktimak babesteko, eta mekanismoak sortu salaketak modu anonimoan egin ahal izateko. Ez da posible biktima batek salaketa jarri eta enpresak ura norden jakitea, biktimarentzat infernua izanen baita hortik aintzinerako. Fallarasek zioen beste boteredun gizon batzuekin lotutako testigantza gehiago dituela, eta uste dut nahiko argi dagoela ez dela bakarrik Errejon noski, baina nik horrekin lotuta azken hausnarketa bat bota nahiko nuke, hau itxi aurretik. Ze egun hauetan gauza askori ari gatzaizkio bueltak ematen, dena ez dira ziurtasunak, sortzen zaizkigu zalantzak eta galderak, eta nire adibidez, halako seinalamendu kolektibo handiak daudenean, pertsona zehatz baten aurka, burua datorkit ea ze puntuteraino diren praktikoak
alakoak. Ea gaina izen hau azaltzeko, ze bueno, batetik uste dut antipunitivismoaren eta justizia feministaren inguruko eztabaidak beharrezkoak direla, baina aldi berean ikusten dut eskubidea dugula baita ere amorratuta egoteko eta amorro eta serre hori kanporatzeko, kasu honetan errejonen eta sostengatu dutenen aurka. Baina edozein kasutan gogorarazi nahiko nuke edo ohartarazi edo nabarmendu honi lotuta gelditzen den mezua ezin dela izan errejon bat edo batzuk daudela impunitate oso zaritzen direnak, ze, bueno, alako eskandalu individualak ezin dira horretan gelditu, ezin dugu errejon munstro bat bezala ikusi, arazo politiko struktural larri baten aurrean gaudelako. Eta, bueno, gustatuko litzaidak ez izatea beharrezkoa hau beste behin esatea, baina ezakit gizartean guztiz barneratua dugun, ez? Osongi dago, osnarketa hori izteko bai, dena dela nik entzun dudalako, batzuk keju dira, seinalatu delako, bueno, oso nabarmen errejon, bai, baina nik nahiko nuke gogoratu hemen adibide mordoa ditugula, sekulako gakin dituen jende asko ere ez da inoiz kantzelatu. Eta esan nahi dut, ez batzuk ikusi dituelako nahiko, bueno, bai, kexu horregatik, ongi iruditzen zait, beti ere nabarmentzea ez dela soilik errejon, ez direla errejon batzuk, egiturazkoa dela, baina bueno, hori izaten zenuen eskubidea dugu amorratuta egoteko gertatu denarekin, eta lasai, ze ikusi ditugu milaka adibiden honezen deus gertatu, eta ez dut uste honek, bueno, besterik gabe hori nahi nuen esan, eskubidea dugula, aserretzeko, seinalatzeko, eta izena bizenak jartzeko erasotzaile. Bai, guztiz, ohartarazpen hori egin nahi nuen, baina noski, aserre gaudela ez dugu eskutatuko. Baina ez da mustro bat, denak asko dira. Eta esan dugu ari gara behin eta berriz ez da, barkamena eskatzen gaiak luzerako mandezakelako ezin dugulako, baina uste dut orain bai mozten joan beharko dugula, ane badugulako gehiago. Bai, ala beharrez, ala ere entzule baduzu Fallarasen elkarrizketa irakurtzea, paperean edo berriaren webgunean, eta bestela ere eskura izanen dituzu egunotan feminista askok egin dituzten zutabeak, erreportajeak, analisiak eta txioak ere. Baina guk orain bai, beste irakurgai batzuei errebaratu beharko diegu, beste premia eta borroka batzuei. Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM. Bueno, eta ongi dago protokoloak eta irakurtzea, tarteka bai, baina ni asko pozten naiz bestelako irakurgaiak ekartzen ditugunean, ona. Horri dugun aldiro ni pozarren jartzen ez. Bai, nire bai, eta gainera orain irudi polita dugu hemen estudioan, zenbait pertsona hemen, Maiaren inguruan, eta guztiak batez ere begiak liburu bati, loturik. Udazkeneko uzta deitzen zaio ezta, tarte honetan ateratzen diren liburu sortari, udazkeneko uztako bati, zehazki, ari gatzaio begira, aurkeztu liburua, lehenbiziko goza hori egin dugu. Bai, ze eskuetan dugun liburua zein den, izenburua hauxe. Euskal Herriko greba feministak diskurtsoaren analisia feminismo materialistatik. Susa argitaletxearen Lisipe bildumako 15. alea da, zehazki. Eta orain norbaitek, entzuten ariko den norbaitek pentsatuko du igual. Beitu Berria FM-koak ez, noiz eta azaroan kontatzen hau, beteko denean, urtebete laster Euskal Herriko lehenbiziko greba feminista orokorretik izan liteke pentsamendu bat. Bai, eta, bueno, zer erantzunen diogu horregatik dela? Bueno, zuk esan horregatik da, horregatik dugu hau gaur. Nik esanen nieke izan litekela horregatik, baina ez pentsa, bestela ere helduko genioke honi, Eta tira, aztu gabe, zabalduko informazioa gehixeago, Uma Ulazia politologoak idatzi baitu saiakera hau, Jule Goikoetxea izan du editore, eta Lore Lujanbiok egin du hitzaurrea, eta zer egin du Ulaziak? Labur esan da, iazko azaroaren 30ko greba hori, eta haren aurrekaria 2019koa aztertu ditu, eta hori guztia nola? Perspektiba materialistatik, hain justu. Eta, bueno, greba orokorrean ez, zehazki greba jotako diskurtsoak aztertu ditu, eta esan bezala liburuki batean jaso du hori guztia, eta hementxe dugu guk alebana azpimarraz betea. Bete-betea, zure ja ikusi zutor zeharkaan, azpimarraz betea duzula, eta akaso ez gara egun nor zehazki esateko zertarako idatzi duen liburua Ulaziak, baina aitortuko dugu azalpen hori dagoeneko ematen zaigula liburuan besteak beste ez da, itzaurre horretan, Lore Lujanbiok dioenez,
bi greba horietako diskursetako gakoak, ertzak eta eztabaida nagusiak aztertu ditu, besteak beste, idealismo patriarkala gure diskursoetan nola edatzen den antzemateko. Eta bestalde, borroka feminista materialista indartzen jarraitzeko. Hori ere badu helburua saiakera honek. Eta hori guztia nola? Esanen dut zorionez, askoren zorionerako ni barne, oinarritik abiatuta egin du politologoak, eta esplikatu dizkigu, eskerrak, adibidez, feminismo idealistaren eta feminismo materialistaren arteko ezberdintasunak eta haien implikazio politikoak. Eta hala, azaldu du ikuskera horiek nola barneratu diren greba feministen diskursoetan. Eta hori guztia, beti ere, mugimendu feministaren barnetik. Eta eso, nik ere esanen dut, ze ongi etorri zaizkidan, niri behintzat, haren azalpenak, kontzeptu batzuk buruan ordenatzeko eta freskatzeko, egia esan. Bueno, ongi etorri zaizkizula, igual, baduzu, berari esan berko zenioke ez da, eta ez bakarrik hemen airera bota, eta igual berari zuzenean. Bai, batetik hori, eta bestetik igual utzi beharko genioke hitz egitearei 3. pertsonan, ze, pixkatarraroa da umaulazia aipatzea behin eta berriz, menez balego bezala, ze badugu gurekin, Gurekin dugu umaulazia, politologo eta militante transfeminista, ongi etorri Euskal Herria Erratiko Estudioetara, eta ongi etorri Berria FM-era. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik. Nahiago horrela ez daia zuzenean zuri, ez? Hariko gatzaizu, zer modu zaude? Eta topiko bihurtu da esaldia igual, baina, zu zure liburua hitz egitera, etorri zara, ez da? Zer moduz? Bai, hori da. Gustora, izan ditut jada lehenengo aurkezpenak, aurkezpen ofiziala edo izan nuen Donostian, lehenengo elkarrizketak izan ditut, eta orain, baditut egun batzuk agendan jada gordeta urrengo aurkezpenetarako ere. Beraz, gogotxu ere ikusteko ere nola jasotzen den, eta guztia. Gu hori jasotzeko ere gogotxu gabiltza. Eta, horregatik ekinen diogu ja liburu hau arakatzeari, hori baitugu helburu. Esan bezala, eskuartean dugu Lisiperen 15. alea, bildumako 15. bada, egin dute ja ondarea utzi digute, eta hemen zureaz ariko gara gaur jakina. Eta imaginatzen dut, gogoeta, solasaldi eta burua uste batzuen akaso horien guztien emaitzak izanen direla orrialde hauetan irakurri ditzakegunak, ez da? Hala da? Hori da, bai, liburu hau berez ez da liburu gisa jaiotzen, edo liburuko testua ez da liburu gisa jaiotzen, politika zientzak ikasi nituan, eta bertan gradu amaierako lanean edo aprobetxatu nahi nuen zerbait baliagarria egiteko, militatzen nuen espazioan edo, eta hortatik sortu zen, bi greben analizi hori bera, momentu horretan bagabintzelako zen 2023ko utzaia, eta greba feminista orokorra zetorren azaroan, eta pixka bat identifikatzen genuen behar bat, nire kasuan gazte feministen sarean bereziki, zehazteko agian zeri deitzen genion zaintza gauza asko izan daitezkelako, eta konotazio desberdinak izan ditzazkelako, positiboa, negatiboak batzuetan aldarrikatzen dugulako, besteetan... Bai, gero justo eskatuko dizugu, egia esan dezazunez, azaldu ez dezazun hola, ezakit garbiago, baina konotazio horietan guztietan harakatuko dugu gero zaintzarena hori helburuetako bat. Hori da, hortik abiatzen da, pixka bat diskurtso hori ordenatu nahi izatetik edo, eta hasieran esan bezala bada mugimenduarentzat sortutako testu bat, baina gero proposatu zidaten zabalpen publiko hori egitea edo, eta horrek suposatzen dituen buru usteekin ere noski. Bazelako testu bat pentsatuta, barrura begira idatzea, eta kanpora begirako salto horrek ez, kontraesan posibleak ere jasotzen dituelako liburuak, kezka hori sortzen du, baina azkenean, erabaki genuen ere ingurukoen babesarekin eta noski julenerarekin aurrera egitea, eta hortik pixka bat. Beraz, abiatu zenuenean honen sorburu dena, oraindik etzen, gertatua, hobek esan da, egina, 2023ko azaroaren 30ko greba hori, baina egin zen, eta behin hori gertatuta atera da azkenean liburu hau plazara. Freskatu ezagun, apurtxo bat soinu bidez nolakoa izan zen 2023ko greba feminista orokorrora. Gaur, greba feminista! Gaur, greba feminista! ¡Menos policía!
Eskerrik asko denagatik, eta momentu guztietan hor egoteagatik. Zakit horritzapenak freskatzeko balio izan dizun, apur batean, behintzat, Uma, soinu banda honek. Bai, horitzapenak freskatzeko eta indar berritzeko ere ez, badira audio indartsuak, eguna bera ere izan zen bezala, inkluso esango nuke grabaren antolaketa prozesua bera izan zen bezala, eta gustura entzuten ditugu berriro. Ederki, hortarako nahi genuen jarri eta lortu dugu pozten gara. Harakatuko dugu gehiago liburuan, esan bezala, eta aipatu duzu dagoeneko lehenbiziko azalpen horretan Uma, mugimendu feministaren barnetik eta mugimendu feministari buruz, ez, idatzitako liburu bat dela, autokritikan oinarritutako lana ere badela aditu dizugu, eta gainera, diskurso feminista fintzeko eta barne eztabaida politikoak auspotzeko helburua ere baduela. Nahiko nuke jakin, zein dira autokritika horiek edo behintzat baten bat badago akaso zehaztea, ezta? Zein ziren autokritika horiek? Autokritika diot, egiten dudana liburuan, jada esan duzuen bezala, badelako ikusi pentsamendu marko idealistatik eta materialistatik edo, nolakoak izan daitezkeen, patriarkatura analiziak eta bere kontra egiteko borrokak, ezta? Eta nik defenditzen dudana bada, idealismoak erreproduzitzen duela patriarkatua bera eta horretara kondenatzen gaituela. Baina egia da ere, idealismoa badagoela sozialki sustraituta. Eta beraz, mugimendu feministako kideok ere erreproduzitzen ditugula premisa hauek. Orduan, noski gure sarean bertan ere jaso izan dira eta oraindik ere segurazki jasotzen jarraituko dugu ez delako erraza hemendik isolatzea edo nolabait kontzientzia oso hartzea une oro esan dezakegu edo ez dakit. Baina uste dut horregatik dela ere interesgarria, ezta? Premisa hauek bertan, gure diskurtsoan bertan identifikatzea ez, kontzienteki hautatu dezagun zer esan nahi dugun. Zaila da, horiketari dena dela, ez zeure buruak kasu honetan, ez, mugimenduaren propio aztertzea bideo horiek, begirada kritikoarekin ere, inolako, esan dezagun, beldurrik gabe, ez, ongi egindakoak bai, eta ezain ongi egindakoak ere azaleratzekoa hori ez dakit zen horritan den zaila. Nik uste dut, dela zaila bezain indartsua eta baliagarria, eta horrek kezka sortzen duela, baina, eta aldi berean horregatik izan ditut kontraste pila bat ere militantekide feministekin, ez dakizu ere zer publikatzak egiten duen ekarpena, eta zerkez agian barrura begira zerbait sortu nahi duzulako, agian kanpora begira beste zerbait, baina, uste dut, kontraste horiekin guztiekin azkenean sortutako testu honek balio duela esan dudan horretarako edo. Eta aipatzen ari gara, marko idealista eta materialista kokatzeko eta ulertzeko pista dezente eman dituzula liburuan, eta nahiko modu divulgatzailean egin duzu gainera, berez liburu hau aipatu duzun bezala lan akademikoagoetatik dator, eta beraz, lan bat egin beharko zenuen tonu divulgatzaile hori emateko, ez? Hori da, eta aritu nintzen naizen da, grala edo aurkeztu nuen iazko irailean, eta iazko irailetik apirila bitarte edo, egon naiz lan divulgatibo hori egiten, eta horretan lagundu naute agian akademiatik edo gure arloko akademiatik ez datozen lagun eta militantekide feministek, eta markatu dut zer ulertzen den, zer ez den ulertzen, zer den baliagarri eta zer ez.
eta horretarako guztirako eman dit aukera, eta beraz, bueno, pues hemendik beraientzako ere eskerrak. Noski. Eta bueno, hemen Berria FM-en ere liburuan ederki azaltzen dituzun markoien inguruko zertzelada batzuk eman nahiko genituzke, entzuleek ere kontzeptu nagusiak argi izan ditzaten. Izan ere mundu ikuskera zabalak dira, baina bueno, mugimendu feministaren eztabaidetan erraz edo agian uste baino errazago lurreratu daitezkenak, ez? Bai, bueno, ni ez nator filosofiatik, eta idealismoa eta materialismoa, bueno, agian filosofian aditu den norbaitek hobekiago aztertu ditzake, baina bueno, nik egiten dudana bada oinarrizko azterketa bat bi markoena, eta gero ikusi oinarrizko premisa horiek nola lurratzen diren mugimendu feministan. Eta badituta aztergai sexua eta zaintza, eta gero ondoren politika publikoak edo estatuaren papera problematizatzen ditut perspektiba materialistatik edo. Eta feminismo materialistari dagokionez oso kontu zabala da diogun bezala, baina agian esan genezake ideia nagusietako bat dela emakume eta gizonak klase sozialak direla eta erlazio antagonikoetan oinarritzen diren produkzio erlazioen bitartez ekoiztuak direla, ezta? Alegia, alderrikatzen du askotan entzun eta errepikatu dugun Simone de Beauvoirren esaldi hori, ez? Emakumea ez dela jaiotzen egiten dela, baina kasu honetan ze beste zehaztasun gehitzen dizkio materialismoak ideia horri. Agian uste dut hobeto ulertzen dela idealismoarekin zuzenean alderatuta. Idealismotik, marko idealista erreproduzitzen denean edo, esango da, emakumeak eta gizonak jaio egiten direla, eta emakumek berezko duten hori edo jaietzaz duten hori kulturalki badagoela debaluatuta. Kontrara, materialismotik esango da, ez dagoela ezberdintasun naturalik edo jaiotzazko ezberdintasunik, kontrara, ezberdintasunak sortu egiten direla, eta ezberdintasun hauek sortu behar direla inzuzen ere emakumeen zapalkuntza mantentzeko. Eta natura hori erabiltzen dute, zaintza lanak inposatzeko, erabiltzen dute gatazkarako sarbidea ukatzeko berez bakezaleak edo berez onak birela esanez, ez dakit erabiltzen dute naturazko ahulezia edo violentzia edo autodefentsarako gaitasuna ukatzeko, orduan materialismoak hori du, eta nire ustetan hori du interesgarria. Ez duela blokeatzen emakumei berez naturaren izenean inposatu nahi zaien ezer, ezta. Eta zentzu horretan, eta klase sozial garen heinean, aldarrikatzen daena bada, klase sozialen artean berdintasun posiblerik ez dela, baizik eta desagertu behar direla hortzi mugatzat edo izanik. Eta badira liburuan, esaldi argigarri asko, jakina eta horietako bat aipatzearren, ezta, oso argigarria delako horrekin lotutako bat. Adibidez diozunean, zapalkuntzak sortzen duela sexua, zapalkuntzak burgesak eta langileak sortzen dituen modu berean. Ez da, alderaketa hori adibidez, batek beharko badu ez alderaketa bat are eta garbiago ikusteko esplikazio hori izan liteke, ez da, zapalkuntzak sexua, zapalkuntzak burgesa eta langilea bezalaxe, izan daiteke gakoetako bat. Hori da, klasikoki edo banatu dira zapalkuntza kulturalak eta materialak, eta injustu materialismotik planteatzen duguna bada, egiturazko zapalkuntza oro dela materiala, eta zentzu horretan ere, naizta batzuetan agian alderaketak kamutsak ere izan daitezken, uste dut, ulergarri egiteko aukerak irekitzen dizkigula langile klasearen eta emakume klasearen zapalkuntzetan antzeman dizazkegun paralelismoek edo. Eta hori ala jasotzen ditut liburuan, uste dudalako lagungarri izan daitekeela. Eta justu, aipatu duzu dagoeneko materialismoak gizon eta emakumen desagerpenaren alde borrokatzen duela, eta, esan nuke, agian maizentzun dugun ideia bat dela, baina proposamen hori azaltzeko liburan berriz ere langile eta burgesen ereduari egiten diozu referentzia, zeren langilearen eta burgesaren arteko berdintasuna zinezkoa den bezala, emakume eta gizonen arteko berdintasuna ere zinezkoa baita, eta beraz desagerpenaren alde egiten da. Hori da, emakume eta gizonen arteko desberdintasuna defenditzen dudana badela botere desberdintasun bat beti. Eta botere desberdintasun hori bersortzeko eta betikotzeko balioko duen ezberdintasuna. Eta beraz, botere ezberdintasuna denean banatzen dituena sexuak, botere berdintasunak eskatzen duela irudikatzea etorkizun bat zeinetan sexuak ez diren existituko. Halako ideiak
botatzen diren, ez azaltzen direnean nik imaginatzen dut, izanen dela resistentzia handi bat, ez edo erreakzio asko, eta zu, jakinikain sartua izan zarela, ideia hauetan guztien, ez dakizuk zeuk ere sumatu duzun, izan ingurukoekin hitz egin duzun horietan, edo izan bestela zurekin zuzenen ez, baina adituko zenituen, erreakzio asko sortuko dituen ideia izan daiteke esan duzun hau. Bai, agian, eta berria delako ere, eta erradikala delako ere, eta zentzu horretan, gazte feministen sarean adibidez, liburuan jasotzen diren testu zatiak erabili ditugu formakuntza teorikorako tresna gisa do, eta aukera eman dit ikusteko idatzitako horrek ze reakzio sortitzazken, baita ere ze bide blokeatu ditzazken, edo ze puntutan eraman gaitzaken esatera nik ez dut ulertzen, eta beraz, agian ez dut erabili nahi, edo erreakzio bat zentzu horretan ere sor daiteke, ez desadostasunetik, baizik eta agian ez ulertzetik ere, eta horretan naritu naiz azken hilabete hauetan. Nahi dudalako izatea zerbait probetxuzkoa, sakontzen joateko eraldaketa feministetan, eta baliagarria izateko zentzu horretan, eta eztabaidak sortuko ditu, eta uste dut sortu behar dituela, baina erreakzio horiek ekiditeko asmoz, eta produktiboa izan dadin. Tresna bizi bat da, azken batean, ez? Liburu hau. Hori da, asmo horretarako balio balin badu. Ederki, eta aipatu dugu, egungo gizartean marko idealista dela zabalduena, ez? Ustut aipatu dugula dagoeneko, eta jada greba feministen diskurtsoetan eta ondorioetan sartuta, agian esan daiteke batez ere perspektiba horretatik egin dela hoien azterketa, ez? Orokorrean, orain arte. Grebena ere. Greben diskurtsoen inguruan ere, analisia ikuspegi idealista batetik egin dela orokorrean orain arte. Egia da, ez dienean kontzienteki hautatzen marko materialista erabiltzea, erreza dela erortzea idealismoan, esan duzun bezala, badagoelako sustraituta dena den. Ikusten ari gara azken urteetan Euskal Herrian, ari dela edatzen marko hau, berezik esango nuke sexu genero disidenteon borroketan presente dagoela, eta mugimendu feministako militantean artean ere, kontzienteki, edo inkluso agian inkontzienteki, irekitzen dizkigulako borroka eta aukera berriak, eta motivazio horretatik ere agian berreskuratzen delako, uste dut edapeneko momentu batean bagaduela. Dena den egia da, esan bezala, kontzienteki ez bada egiten, beti dagoela arriskua erortzeko idealismoan edo. Eta zuzen, okerez banaiz, Jule Goikoetxeak liburuaren aurkezpenean esan zuen feminismo materialistaren urrezko aroan gaudela. Nik erentzun nuen hori, bai. Zerbaitengatik esan entzuen hori? Ez alferrik, ez da? Ez alferrik, bai. Bagabiltzalako batzuk, bai akademian agian, baina baita ere akademiatik kanpo mugimendu feminista militatzen dugunon artean, feminismoa materialista izan behar den aldarrikapen horrekin, eta hortik planteatuz borroka, urrezko aroa ez dakit, Julek esaten badu agian ala izango da, baina, bai. Sartuko gara, murgilduko gara zaintzaren gaian. Jakina baita, entzulezuk ere jakinen duzu, zaintzaren aldarria, urteak daramatza mugimendu feministak feminismoak oro zaintzaren aldarri hori egiten, eta baita pedagogia egiten, esplikatzen, edo jakina da, bai 2019ko eta bai 2023ko greba feministetan guzti zentrala izan zela zaintzaren kontzeptua. Eta ezinbestez beraz, ari buruzko osnarketaz josia dago zure liburua ere, Uma. Eta ez da bat ere erraza termino definitzea, hasieran ere aitortu dugu, baina adibidez azaltzen duzu ikuspegi materialistatik zaintza lanak definitzen dituena ez litzatekela demagun bestentzako tortok prestatzea, etxea garbitzea edo persona batzuei beren premiak asetzen laguntze hori. Hortaz, galdera, zer litzateke zaintza definitzen duen hori funtsean? Materialismotik defenditzen duguna bada, zaintza ez dela lan partikular edo konkretu batzuen batuketa. Hau da, ez dela zaintza dela garbitzea, aurrak dutxatzea, bazkaria prestatzea, baizik eta zaintza definitzen duena badela emakumeek lan bat baldintza subalternoetan oso gutxi kobratuta edo kobratu gabe egitea. Bestela, ezin liteke devaluazioa azaldu, hau da. Ezin liteke azaldu lanak ez daudelako elkarren artean botere harremanetan. Ez dago arkitektura eta garbiketa lana elkarrekin botere harremanetan, baizik eta lan hori egikaritzen duten pertsonak, klase sexualak direnak daude elkarrekin botere harremanetan. Eta beraz,
horregatik dator zaintzaren debaluazioa. Zaintza badelako emakumeek egiten duten lan oro eta horregatik dagoelako debaluatuta. Esan baita ez da zaintza feminizatuta dagoena, baizik eta feminizatuta dauden lanei zaintza ditzen zaiela, ez da hori ere irakurri dugu. Hori da, eta askotan entzun dugu eta mugimendu feministatik aritu garenean ere bizitza sostengatzen duten lanak direla zaintza eta liburuan bertan ere uste dut adibideo jasotzen dudala. Kamioilari baten lanak sostengatu dezake bizitza, esne litroak eramaten dituenean herri batetik bestera, eta funtsezkoa da lan hori bizitzaren iraunkortasunerako. Ordea ez diogu zaintza deituko gizon batek egiten duelako, modu jarraituan eta sistematikoan. Eta modu puntualean gizon batzuek lan zaintza ditzen digun hori eginez gero, zaintza izaten jarraituko du, baina modu sistematikoan gizonak egiten hasten badira, zaintza izateari utziko dio, beraz, hori da zaintza definitzen duena, lan hori emakumeek egitea. Gainera, askotan entzun izan dugu, zaintza lanei referentzia ginez, hauek lan erreproduktiboak direla, ez da? Alegia, lan merkatuan daudenak eta soldata baten truke egiten direnak produktiboak dira, eta hauek berriz erreproduktiboak. Baina hori ere perspektiba idealistatik egindako banaketa bat da, eta beraz zein da materialismoak banaketa horren inguruan egiten duen irakurketa. Materialismotik planteatzen dena da, bai, zapalkuntza kultural material dikotomia hori erabiltzen dela kulturalak liratekeen hori materialari aspiratzeko. Eta zentzu honetan produktibo-erreproduktibo dikotomia hori ere erabiltzen da erreproduktiboa produktiboari aspiratzeko. Eta beraz, planteatzen dena bada, produktiboa dela, emakumeek egiten duten lan hori ere. Eta ez duela zertan lan bat produktiboa izateko soldata bat implikatu behar. Eta zapalkuntza bat materiala izateko ez duela zertan soldata bat implikatzen. Eta hor, alderaketa egiten da ere esklauek bere momentuan argi ikusten dugu materialki zeudela esplodatu da eta ez zuten soldata bat jasotzen egiten zuten lanaren truke. Alderaketa hauek balio digu ikusteko ez duela zertan soldata bat implikatzen zapalkuntza material honek. Eta beraz, badela mekanismo bat berriro ere aspiratzeko lan hauek eta lan hauen debaluazioaren kontrako borroka. Oartzen hasia naiz, baliagarri zezkigun alderaketak gauza askotarako, ez dira beti esaten da ez konparatu, batzutan konparazioak ze argigarri eusten diguten dena, ezta? Eta konparazio ez ari garela, aipatuko dugu, ez duzula zuk alferrik aukeratu edo erabaki, hobeki esan da, bi greba feminista aztertzea, ez da propio, 2019koa eta 2023koa. Eta, grebak baino gehiago greba horietako diskursoak aztertzea ez duzu alferrik aukeratu. Eta horregatik, bien arteko desberdintasunak akaso aipatu beharko genituzke baliagarria izango delakoan, zertan dira diferenteak edo zein da bien arteko alde nabarmenena zure ikerketaren ondoren? Nik defenditzen dudana bada, erabilgarritasun desberdinak dituztela diskurtsoak eta irekitzen dizkigutela panorama desberdinetako aukerak. Eta 2019ko grebak balio izan zigula kultura aldaketa batean sakontzeko, balio izan zigula utopia berriak planteatzeko, posibilidenaren eremua zabaltzeko eta zentzu horretan borrokak aktibatzeko. Eta gian bada gehiago materialismotik eratortzen diren ideiez osatua. Gerra kultural batean sakontzeko uste dudana beharrezkoa dela hegemonia eta estatu berri bat ere nahi badugu. Eta 23an aldiz, mugimendu feministak egingo du bere, sindikatuen estrategia klasikoa badela bizi baldintzak negoziatzea estatuarekin eta kapitalarekin, eta horretarako panorama irekitzen duela 23koak. Hala ere ez dugu ahaztu behar, bi greba hoien ezaugarriak ezberdinak zirela. Esaterako 2023koa greba orokorra izan zen, gizonek ere parte hartu zuten, diskurtsoak eta aldarrikapenak kolektibo askorekin adostu ziren, eta beraz noski greba bakoitzan garaiaren eta testuinguruaren arabera pentsatuko ziren estrategiak eta borrokarako bideak, eta horrek ere isla izanen zuen diskurtsoetan. Bai, 23an ikusiko dugu agian, nik lantzen dudan dimentsioetako bat bada sexua, eta bada emakume eta gizonen definizioa eta bien arteko harremana, eta zentzu horretan 23an ikusiko dugu moderazio bat antzeman litekeela. Eta uste dut moderazio hori beharrezkoa dela negoziazioa balin bada helburua, moderazio horrek erraztu dezakela atxikimendua gizonena, zeina beharrezkoa den grebak arrakasta izateko, zenbaki kuantitatiboetan, eta inkluso
idealismoarekin premisa gehiago jasotzen dira, eta sozialki sustraituta dagoen enean, atxikimendua emakumeen masa zabalarekin ere agian errazagoa da. Orduan, ez nuke erori nahi ere esaten idealismoak ez duela ezertarako balio inondik inora, baina bai, kontzienteki hautatu behar dugula premisa idealistak noiz erabili nahi ditugun eta zertarako. Eta bueno, desberdintasunak zentzu horretan, esan bezala planteatutako helburuaren arabera ero. Nahi nuke jakin, esan da, alako jakimina pizten didalako, ze ikusirik, hainbeste ezakit, baina altzan zirela aldaketak beintza diskursiboki greba bateko eta bestekoaren, aldi horien artean, diferentziak izan zirela, pentsatzen dut, ez dela errez aldaketa horiek egitea. Erabakiko zen, momentu jakin batean, eraginkorragoa zela, edo testu inguruari hobeki egokitzen zitzaien aukera bat zela, baina birformulazio horiek, izanen dute komplikazioa jakina, izanen dira akaso beldurrak, izanen da jendea, uzkur dena hori egiteko, konforme ez dagoena ere, ez da? Birformulazio horiek, diskursoenak. Bai, ez dakik aldera zein den, gehiago da ez, duda hori ez, birformulatze horretan zeltasunak ikusiko zenituen, aztertuta. Nik uste dut, askotan ez ditugula kontzienteki hautatzen ere, analizia badago eginda, jaso jada idatzita dauden dosierrak, ondoren aztertu, helburuen arabera, baina, badakigu militantzia oroarra bizitza ziklikoagoa dela, eta aurrera eta atzera goazela ere erabakiekin, eta agian hautatzen dugula zerbait idatzi edo zer borrokabide hartu, momentuan ondorio hauek edo besteak bilatu nahi ditugulako, eta askotan egiten ditugula gauza oso koherenteak, agian aurrez koherentzia hori kontzientean izan gabe ez dakit, baina esan nahi dudana da ez dago agian aldaketa horiek ez dira momentu batik bestera emandakoak, eta orain erabiliko dugu marko idealista. Jakina. Baina, kontzientzia, kontziente hori eta inkontziente hori agian nahaztuta, eta batez ere mugimendu feministako kideok bagarelako oso kontziente gauza bat edo beste egin horrek ze ondorio dituan eta arrisku eta aukera eta potentzialtasun horiek presente izanik, uste dut hortik egin dela diskurtso horren bideraketa edo. Diskurso ez arituta, ez dakituma iruditzen zaizun, greba feministetan edo greba feministak antolatzeko garaian, ze antolaketa ez da gertatzen greba bat, ez da prestatu egiten da eta egin, baina mugimendu feministak ikusi du arriskuan tarteka diskursoen gaineko kontrola, ez? Jakinekoa da ze importantea den norberak bere diskursoaren gaineko kontrola izatea, eta ez dakit batzungatik besteengatik ikusi den tarteka arriskuan edo erreparatu berezen zaion bereziki utzi behar dugu gure diskursoari, ez da edin moldatu. Bada tentsio hori ez, feministok finkatu nahi dugun diskurtsoa, sinisten dugun sistema horretarako behar dugun zentzu komun berri batean hori finkatu nahian ez, guk sinisten dugun eta inposatu nahi dugun diskurtso hori bizitzak bizigarriagoak izan daitezen, eta gero hori bantentzen da beti tentsioan, gizartean zabalduta dagoen mundu ikuskoera orokorrarekin, zeina erreproduzitzen duen askotan sistemak berak finkatu nahi duen zentzu komun hori edo. Orduan, tentsio horretan mugitzen gara, tentsio horretan jarduten dugu esan nahi dugunaren eta ulertuko denaren eta gatazka gehiegi sortuko ez duenaren edo sortu dezakeenaren, baina bilatu nahi ez den erreakzio hori ekiditeko, ez dakit, bere zailtasunak izan ditzazke eta tentsio horretan mugitzen gara, horregatik sortu dugu ere, eta esan bezala ere, sozialki sustraituta dagoen horren gaineko kontzientzia hartzeko, hautatzeko honetan zer esan nahi dugun, eta zerrez ondorioak geuk hautatu alizateko ez. Hortik ez dakit. Bai, eta mugimenduak berak ere argi izan dezan, zergatik erabaki zen bide bat hartzea momentu batean, eta zergatik beste batean, edo zer egon daiteken horren guztiaren atzean, ez? Naiz eta agian momentuan inkontziente egin. Bai, eta nik uste dut batez ere argiena dela kasu honetan zaintzaren kasua. Zaintza esan dugu ere prozesuan zehar oso zaila dela definitzeko, baina uste dut ere badagoela lotura bat definitzeko segurtasun faltaren eta emakumetasunaren artean. Eta uste dut borrokarako termino bada zaintza, definizio argiak behar ditugula eta definizio kokatuak kontziente izanik testuinguruaren arabera asko aldatzen dela, baina agian behar dugula adiera bat, 2024ko Euskal Herrian balio diguna,
batez ere ez ditzaten adira interesatuak egin enpresek, gizonek eta gobernuek. Eta horregatik hautatzea konstanteki ea zaintza aldarrikatu nahi dugun, abolitu nahi dugun, birbanatu nahi dugun, eta horren saiakera egiten dut ere ez. Pues, adierak sailkatzearena, esatearena hau hautatuta honetara goaz, eta beraz, hautatu dezagun konstienteki edo. Gobernuak aipatuta, erakundek aipatuta, guk, sarri aipatu dugu podcast honetan alabearrez, esaterako, zaintza komunitario kontzeptuarekiko, ikusi dela, ez, nolabait arrisku bat desbideratzeko, edo behintzat, persona erakunde talde jakin batzuek egin dutela erabilera interesatu bat, ez? Beste adibide bat. Eta utzi, ez, zuek alegina eusteari, ez, guk hau, eta definituko dugu, ez, gure termino hori. Eta horren aurrean, lehenengo gauza oso argi izan behar du mugimenduak norberak, zein den defendatzen duen terminoa edo. Bai, eta kasu honetan, erabili nahi izan dute, ez nuke esango lortu dutenik erabiltzea, komunitarismoaren aldarria privatizazioa bultzatzeko, edo sektore publikoan zinbertitzeko. Eta mugimendu feministatik oso argi seinalatu dugu arrisku hori, oso argi seinalatu dugu horretan diharduten alderdi politikoak eta gobernuak, eta uste dut ez dutela lortu, baina beraz, bada garrantzitsua ez, izatea presente arrisku eta eduki ustuketarako ahalegin horiek. Beraz, amaitzen joateko, Uma, helduleku eta osnarketarako gai asko proposatu dituzu liburuan, guk spoiler batzuk egin ditugu, baina esanen dugu askoz gehiago dagoela liburuan. Eta beraz, azken galdera, nola nahiko zenuke erabiltzea lan hau, aurrera begira, mugimendu feministan, balizko greba berrietan ere? Ez dakit, diskurtsoa bera idazteko orduan, uste dut, erabilgarria izan daitekeela tresna bezala. Tresna bezala, saiatu naizelako modu argian jasotzen, gauza bat edo besteak esateak ze ondoretara eraman gaituan. Eta beraz, horretarako tresna bezala balio dezake, eta aldi berean, feminismo materialista behar dugun bezala, feminismo antiarrazista behar dugu, eta feminismo asko behar ditugu, eta hauen artean eztabaidak behar ditugu, eta hala hilikatzen da, eta hala da mugimendu bat sendoa, eta hori da sendotasun horren islada, eta esango nuke bermea ere bai. Ordan, eztabaida politiko hori guztiak auspotzeko balio baldin badu, eta diskurtsoa idazteko orduan lagungarri baldin bada, horretarako balio dezala. Honek gograrazi egitezen bestean, justo Uma sarreran bertan, lehenbiziko parte hortan jasoa duzun aipu bat, ezta? Aipuak, igual irakurriko duzu zuk zeuk, nik baino beti edo nik irakurriko dut bestela, baina kontua da esaten duela, ez? Jakitea utxagatik, akaso batzuen aukera bada, baina beste batzuetan ezin bestean erabili behar dela eraldaketarako, ezta? Irakurriko dut nahi baduzu. Aipu hau, Ainhoa Urien, Maider Arregi eta Mijo Lizarzabururena da, Basilika podcastean esandakoa, eta, inork nahiko baldin badu aditu, seguro merezi duela, izenburua hauxe zuen kapitulu horrek, zer da filosofia galderari erantzun lurtarra izenekoa da, bai? Eta, irakurriko dut aipu hau nolabait izten lagunduko digulakoan. Nor da jakiteagatik bakarrik jakin nahi duena? Privilegiatua, burgesa, gizona, zuria, demokrata, neuronormatiboa eta gehitu arazorik gabeko personentzat asmatutako beste hainbeste adjektibo. Guk ez dugu jakiteagatik bakarrik jakin nahi, eraldaketarako behar dugun jakintza baino ez dugu maite, eta hori ere ez da gutxi. Oso laburtzen du, diozun hori guztia, ez da? Bai, eta horretatik sortua da. Politika ikasi dut politika egiteko, eta tresna teoriko horrek baliatzeko egiten nuen horretan produktiboa izan zedin, eta eraldaketa feministan, transfeministetan, eta emantzipazioaren aldeko eraldaketa guztietan sakondu eta erabiltzeko. Beraz, horretatik sortu da, horretarako balio dezala, eta hori da. Hala izan dadila, gaurko hemen utzi beharko dugu, baina noski entzulei gomendatuko diegu liburua irakurtzeko eta osnartzeko eta eztabaidatzeko hori baita bidea ikusi dugunez, eta zuri Uma Ulazia, Euskal Herriko Greba Feministak liburuaren egilea, mi esker gurekin izateagatik, plazera izan da. Eskerrik asko zuei. Esker mila, Uma. Gaiak marko materialistan ulertzen jarraitzeko, egin berria laguna. Berriako podcast feminista.
Bueno, onaino gaurkoa, onaino Berria FMren 3. denboraldiko 3. saioa. Esan dugu gaur mamia genuela eta zerbaitengatik esaten genuen, beraz onaino iritsi bazara entzule, eskerrik asko. Bai, ez dakit zenbat den zehazki, ez dakit igual rekorren bat ere, ez da markaren bat hautsiko genuen, merezi duelako izan da, genituelako zer esanak asko, eta bai, eskerrik asko onaino iritsi balin bazara, bestela, ere bai, eskerrik asko beti horregotegatik entzule, eta egonen gara hemendik 2 astera berriz ere. Hori da, agur. Ongi izan.